Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Ongi etorri Okerkale irratera, misterien ontzira beste behin, hemen gaude Gorka eta Jon. Kaixo guztioi. Bueno, gaur kontan modaen inguruan, hor mundu hortan murgilduko pixkatin. Mundu zabala dakau, moda, era askotako moda azkau, baina moda temporal, digamos, por tiempos, izatea. Bai, va por modas. Bai, eta gaina gero ez da berdina izaten udako sasoian, o... Las modas van y neguan, vienen. Bai. Gaina, astu inzailen komentatzia zuri, aipamen bat, lagun batek eskabit, lagun bat, erdaldun batek, aber badakau nitia misterien ontzi bat erderaz. Hostia! Claro, izatez gu euskaldunaga eta guztantzako euskera zitia, baina berralko genunin atal bat edo erderaz, hori erdaldunek ere ulertzeko. Bea zer, kanpotarra. Bai. Bai, hola, 50 urte hemen, eta oinigan, kaixo ere ez esaten da. Ya, bueno, algo... Saiatzek. Podríamos hacer el esfuerzo y hacer un programa entero en castellano. ¿Este? No, este no. Otro. El siguiente, en un futuro, Castellazo, pues. podríamos hacer pues, un programa entero en castellano, de principio a fin. O en anglais. Es que... Un petit peu. Oui. Sí, lo que vas pirando con los anuncios. Est-ce que vous pensez que c'est possible de faire un programme en français? Un programme, c'est très compliqué pour moi. Oui, c'est difficile, mais non impossible. Hau, frantzesa, baina, igual, zio, inglesez erderaz da... Oh, in English? In English. In English? Yes. It's possible. I speak English. Yeah, I have a good level. Leva. Hai leva. Bueno, ikusiko dugu, baina ya veremos, puede ser que sí. Tontak egin azte gaitu eta... Venga. Gauza serio. Bai, aligo. Bueno, ez dakit, gaur egunera arte, azkenen urtietako erropak edo, ezagutze ditugu nolakoa dian, baina nahi pixkat jun, 80ko hamarkadetara, hor erropa bitxiak eramaten zian da. Atzetik hartuko jo, asuntua horre, eskia 1920 horta jungo, handana telaz gainetik gora juti bera jote zian da, desde los 80, orduan zeizate zian, mitiko bakero simplia, kamiseta basikua, eta jantzita. Pantalon kampana, tipo Elvis, kampana. Eta ora, dantzan ibiltzeko. Etxeko pasilloak eta pixkat errasteko, danak ondo garrutzeko. Eta, tipo, ia, afro, eta hor diskotekara juteko eleante. Baina hor, danak, argala zauzen, hor danak, gerrilla izte zien, gerrikoa ondo itxi, eta igual, kamisa abierta, alkandora handi bat, eraman. Bai. Bio irutai handio. Eta preto amate zien. Bai. Eta alkandora hori galtzan barrutik, importante. Bai, hori beti. Horrezea, balioek, aurrekaldia pixka tola akumulatzen mandi bada hor, hankatartian sartu eta pixka bultu eitek. Osea, diskotekan horre, arrimando cebolleta, igual gaina. Lehen hola itxezien, dantza eta pixat gerri alde batea bestea eta hor dana moitzeuen. Eta, gizu, urte gogorrak izan ziara, droga asuntuakin eta horre bai, punki asko basa zen. Nola izatezian horiek, Piz Negro eta izatezian Bilbo aldian da. Haiek igual, txaketa ekuero, pultzera kola pintxuekin, tipo lokillo. Gio, kresta txarra, eta importantia zehau gani, erropa zaparte hor usaiare martzien, haien karakteristikoa. Lau boste hon dutxagabe, egon bertzea, eukitzeko aroma. Dutxago ezkeo ya bajas de rango, bajas a pies grises. Ya, tipo pijillo. Hastian bitan dutxau eta pijo, ya. Ese ha tocado el jabón, a tomar por culo. Eta bueno, pantalón pitillo, art, botak art, guardatzen zera, metala sakaben apuntan, art. Yo a punta acero. Punta acero, igual, kilo erdiko bata. Este moitzari, paso bat emateko bi ordu ematixita. Eta gaur egun, ez da egite, nik alditut diferentzia, adibidez, eskinetuak edo, gaztetxeko jende abertzale hori. Hori pixkat, gure epoka junezkio, 90, 2000, hori izatzen. Gu normalian basiko baina ez da asko aldau. Eskinetuak, hori bai, bomberrak, Martinsak, eta... Oie, gaur egun bada oso handikan, kabeza rapadas, eta bomberra, beltzez,
Gutxi batzu, baina bai, sosegatzek, eta segitxo, bueno, gaur egun guztiak, eta asko aldaudie. Nik uste, baino keixo, Guleno pasiko ginen. Guleno kamisa bat, osea, alkandora jarri ezkio, eskola alkandora gijun ezkio, dekai ala de Dios, Oso zaila, bai. Inkrepazioa, jendia, inkrepazioa. Kistona, gaur egunean, kamisa bakarrik ez, dana ordu erdi baino geixo matei arrelatzen. Eta gu dutxatik atea eta asko jota jantzit eginen, bestela peloten aguten ginen. Eta lehen ere bai eramatzen askotan, barruko kamiseta, mitiko kamiseta interior hori, ez da erabiltzen. Ze hostitako da mate. Nik ez da erabilio hain dala 25 urte, igual. Usta nik, hori ama jartzen zinean, joan jantzit, zetako. Ez da gizetako da, hori zetako da. Kamiseta interior, gero beste gainetik, Tipo Freddie Mercury, ez da gizetako da, nori? De repente kenduta, O, ni figatzen naiz askotan ikuste ditut direan oindela gota 10 urteko bideoak eta argazkiak eta saskaben erropa, baina ikusten zian beste erropa kalidade bat, ez dakit. Mitiko, igual, erropa fosforituak, larroxak, horiak, berdiak, hori gaur egun ja ez ikusten koloroit. Ez, leheno pixka danet izan, baina, hippiak, bai, hori hippien asuntua ere, Alda izan. Hori hippiak, izan laike, los pies negros, igual izango dituan, hippien evoluzioa. Ah, tipo Pokémon, evoluziona bitu. Di-evoluzion. Ah, amigo. Hippia pixka txuguna, pelikultan hori ezaltzea, hori estatu batutako asuntua izan omen da, eta... Ez baina, adidezuk ikustezu albuna, zure etxeko albuna, zu txikia zinean, eta zure gurasuek eramate zituzen erropak. Zarra baitu. Eta erropa zarra baitu. Ze erropa, igual, bertan, bere momentu hortan, igual modako erropa zian, baina, oain ikuste dituzu eta esatzu, erropa da antzinakua, mitiko, nola dia, pantalon de pana, o ez horiek. Ostia, hor terreno gorrian sartu gaiz, porque pantalon de pana hori veteranoen asuntuan, hori... Hori haitxitxeketan amat dituzte pantalones de pana. Eso, nunca falla, ahortu da, hoeta marradu eta pantalon de pana, el que no se rompe y agota para toda la vida. Estia, burtzen inoiz horiek, Tas... Duracell. Oiek ziginekin da gogortu itetuk. Ibili ala gogortu. Eta hori itetuk trat. Pertsoniei orduan txe, zehitzek neoprenua bezala. Trat. Horiek eta bestiak los batalleros. Zein batalleros? Maoizko galtzak. Otra, oie dia, lanian urte bizita osua eman dutenak pantalon de maon, eta gero ja jubilau eta zehitzute, pantalon de maon erabiltzen egunero. Bai, poteorako, launekin buelta temateko, horiek, eta gero, albarka txikila batzuk bai jartzizkie, horiek, alpargatakin da, bueno, ese ha sido carpintero, fontanero, eta orgulloso, uniformiakin noen dio. Uniformiakin hilarte. Bai, bizitza osoan ziar. Bizitzan, bueno, amaiera, azkenengo etapa hortan, pixka dola arrastak amateixie, kaltza, tret, baina nola, gogortuta dozen, horiek, eutzi. Bai, zugoratzea gutxikitan, jende guztia esaskan, pantalon Adidas, Centauro. Historikos Centauro. Nik uste bazkat lehatxian, Ja estia, ni bazkat batzu. Ez diaiten. Ja estia iten, nik ikusten disgustua. Oin dala 8 urteo, ja fabrikatzea lagazio ben, bazian pantalon Adidas, hola galtza txandala, kriston komodua, boltziko aina sakan, kremaiera. Duan, hor, esan galtzen, boltziko aina bat ezun gauza, eta sakan, atzeko partian hor tobiluan, irikiten zangoruntz, orduan, karo, alzen eraman, tipo pitillo o tipo centauro. Irikita. Ez que, oie galtza honenak izan ditu, porque daneako baliko ziren, daneako. Kinkila bat dimintzan, oiek galtza zabalin, azpitik danak iriki, zapatilla zabala hundi horiek jantzi, gainetik amiseta bola hundi bat, eta kinkila. Gero eskinetuak edamatei, Ba, eramatik uste, bai. Baina beko dana itxita. Bai, ora... Zapatia txuri horiekin da itxita. Modo lokillo. Ba, tipo, askarra egiteko da. Eta gero, neskak edamatizki, Ba, berdiak eta roxak. Eta roxak, oiek, tipo, tipo, kani, txoni, horietakoak. Bai. Bueno, danetizion, baina... Bueno, bai, oie, galtzai, eta zezatiak, poliportiboa nola botatzen zinean gero erreite zan gero, tipo, eta gero ama partxia jarri bertzion. Hortxon, Pikachu partxia, ikara. Bai, gero, oain dela ez da izan bat urte sartu zian modan galtzak kagauak. Pantalones kagauz bazian, hori, sakaben hemen potro azpikua erorita bezala. Nik ez dira inoiz erabili hori gaina, ez eizkit sekula guztak, oiek? Komo baituk, nik hori ez diet behin ulertu. Nei, playa txikitan, playera juten nintzanean,
traje baino jantzi eta potro tartia dana irrita bitezitaten da horri jantzi ezkeo dana gorri ez, urrenak gauko zat. Duetik ez dizkia jantzi eta ez da ulerture, gaur egunien baten batu ikustetola galtza bera eta lehenguan irixen bati altzanion, eldurien atzeko zeatik, zurotik eta gora mekaben ezauna zan, baina hostia, jantzitzak ondo, baina zeta gerrikuekin, gerrikua zabalina. Baina gerrikua de adorno, ez du izetako, bere funtzioa ez du iten horrek. Eta bere garaian ebaigu, ez dakit batxiaren gauzenean, eramatezan galtzak tipo erorita, eta hor trukua zan, neskari ikusten zitaien, hori galtza erorita eta ipurdiko forma ikustia gaiunbuan. Hori, ez dakit zeba, baina jende guztia berdin. Modan jarri zan. Oiz, kriston trukua, Bai, ba. Porque gaur egun batzuk, marcando culo. Bai. El que es 5, el que es sin culo, nada, no marca ni hostias. Bajatzez izkin galtza pixkatola erdialde arte, eta erdian zitxonian orduan txekerrikoei trrrt, eta hor Michelina bezala ateatzean, bultito txikilla, eta que kulito. Baina, goratzea hori modan jarri zan, Danokin dugu hori. Kantotzioa kolorezkue, ondo ikusi bertan hori. Eta hori, nalga markatzia pixka, eta neska, jode, mira, que culo. Que culito, txau. Eta alderantziz ere. De repente igual zuzazen hor eskolan, imaginau natur zientziako klase baten edo, eta de repente, jode, base gaude ikasten Euskal Herriko ibaiak, eta dago irakaslea, igual Eli Barloza hortak, irakasten, hori, Ebro, Bidasoa, Deba, Nerbion, Urumea, eta de repente, zu nahi gabe, hola, bitzezu aurrera, eta dakazu, zure aurrian tipa bat, hola, galtza pixka jauta eta tangilla guztia hor asomatzen. Bueno, ya deskonekto den. Urumea. De repente, nahi gabe, guzatzu, bizta, eta, hostia, kiston tangilla hor, eta gero berriz bera bitu, eta, hostia, Urumea, Ebro, Deba, eta gero berriz bera, nahi gabe. Bai, berriz bera eta, gorka, non da Urumea eta... Bibi derbi, lau! Atoa! Por culo. Baina, gertatzezan, nahi gabe, juta zitzaizun bizta, eta... Bai, guztoko baldin mazan, bai. Eskubita bitu, eskerta bitu, eta beste neska bat ikusten bagoan guztoko etzen una, eta izabil, jasoitza galtza pixkat, Parrutik hori petzatzen zine. Dan hori gertauzako hori. Ja. Alboko bitu, tanga. Tanga zora biharria. Hor, nesketan zainetan, ja uste zaio erabiltzeari kuleruak, eta gero tanga sartu. Claro, umitan, pixkat korti amatu, tanga, hostia, igual muy atrevido indikan. Limitazio, hor. Eta gero erpente pixka ja emakumi aldu hain da, ama erosia zu tanga pare bat. Tanga, mi primer tanga. Bai. Guriatan apeti balak izan ditu, batzu badoz hor. Baina bakizu tanga. Kulero sin manga. Bat tipo, remangauta bezala. Batzu kulero sin manga ditzea, baina a ese hilillo hor tiratxinas, porque fin izateko. Txiki. Txiki eta pasta gali dute. Garestia dia. Eta oiek askotan berritu berko ja. Porque garbitu ala oie pelotilla gata josoko eso eskibe. Hori pelotilla oiek ipurtzuan minien goie. Etzegit. Hori, mutillak igual proba berko jo. Nik ez de proba sekula, baina uno de leopardo de esos, ojo, cuidado. Estriptiz batiteko. Ni gorrilla beltza. Ni beltza que me favorece esati eta... Igual aldegu, abenduako bota maikan bio gorria erosi eta a ver qué tal va eso. Este txarra, Gio, dana, por día, nadal ekitei bat, gestua. Bueno, vamos minutu urotaka, ipurtzulotik ateatzen. Ze pasatzen zaizu eta ez tegit, baina nik urren urtean suertio ekiko ya tanga gorriakin. Eta gero bai, egontzan moda noin dara urte askoia, kamiseta, sala motza, baina luzia. Osa, de repente zan manga larga, baina sekan manga motza gainetik. Hori, zezan, pa jugar al despiste. Hori ziztako zen. Tipo, hotzaitei, baina ni nire kamiseta berria eramango jat, kamiseta manga motza, hostia. Kamiseta interior, el que se ha equivocado, leheno batzu tirantesko eramate zinta, hostia, etzeka tirantesko eta kamiseta interior eraman berdiat, manga luzia sartu. Bai. Hostia. Hor, egon zan marka, El Niño, niban akan El Niño, El Niño famoso, izan zan, garesti. Hori logu etzaltzan muñeko txuri bat, mamua, zela, ez da gizizan. Baina modan egon zan, jende guztia nahi zuan El Niñoko erropa erosita, garesti, gaina. Kamiseta horiek izate zinean, gainekoa sana kolore bat, eta bekoa beste bat. Bai ba, hor zagoen grazia. Grazia, oida. Gaur egunean baten bat ikustea. Bai, deban, baten bat hola indikan, igual beretzako estia pasau moda, eta ez dugu izenik esango.
Baina Horietzak esan, niri hola guztua sartzea eta izena esateko. Baina bat oendikan hortxe dago. Tradizional. Bai, mantendu ditu horiek. Ja, pixkat gogorazteko. Eta bueno, erropan moda alde batean lagata, gero da bai, hori, igia, bigotia, eta hori. Bizarra dena. Bai. Adibidez, ikustitu zunean, oain dela berrogei bertamarruteko arraskiak, gukitzen gizonezkoetaz gehien porque gubiok gizonezkoak gehan ez, Bai, neskera ez dio asko segi, ez dakau ideik. Gaina ez dakau ideikan. Noizia mezio oso soltauko deu, baina neskak ez hartu txarrea, guk... Guk azkenean hitzeiten dugu dakingu nahi buruz. Ez dakingu nahi buruz. Pentsatze ju. Pentsatze dugu, bueno. Behintzat, ez dakit, emakumezkoen higiak eta netzako da eskakintasun mundu bat. Orduan, ez deta hankaz hartuko eta por si acaso. Bai, generalian higian asunto ekultzatu desconocido, porque conocimos en su día, pero... Ya pasado dia urtia. Horre aiauko haituko. Adibidez, ikustituzu lehengo arraskiak eta isa gizonezko guztiok eramate zuten bizarra eta bigotia eta... Kiston bigote txarra. Bai, tipo Cantinflas, hola, zut. Baina hor zainduta, hor... Batzu zauden... bigote sendodunak, kanpoak ateatzek, hola, tipo kortinilla, ondilla, hor, sudur solua tapatzizkiena. Bai. Hori, eta pekeo bestatzuk, fina, hola, tipo perfila. Más retokau. Bai, ia asko etzeka, eta bueno, bigotia nahi diat, baina ezin. Hori leno 80an asko ematezan. Bai, eta gero urte askotan galduintzan, eta hain berriz jarri da modan, azkenengo 5 urtetan modan jarri da, bai bizarra eta bai bigotia, bai? Moda, retro hori izatek. Nei, kuriosu eritzatu, ez dakit. Basio, Movember hori, Movember. Movember, bai. Bueno, baina hori da gairaupena hilabete batekoa, eta hori berrizkan duitegu, eta jazta. Hori batzu, gauza serioa, Movember hori, porque bai, da kancer de testikulos edo bultzatzeko ekimen bat. Bai, baina batzuk aprobetzatzen, ez, Movember, biotia lagatzen saiatu eiz. Baina gero eskusakin, gero ez basaizu guztau, kendu eta fuera. Kendu eta azte bete grazia egin, da porkulo. Eta gero, egoteia jendia igual, bigotia o bizarrian, 2-3 bilegaizki jarritakoa, hostia, ridikulo hori ezin, kendu bizarra. Ez laga bizarra ez bakazu, o bigotia. En cambio, txino dian, danak lau hiedazke? Eta ala de bigotia latzei, Baina, tipo bigotio de adolescente, 13 urteko hiek borragoma pasau behar kentzeko bigote zistrina. Hostia, hor parekotasuna dakau neskekin. Neska lehengo aldian tanga jartzei eta ku lehengo afeitaua. Claro, bai. Claro, hostia. En es cultura. Cuando dice, se tiene bigote, eta un baten, hostia, bigote, se ha afeitado, qué loquillo. Bai. Beti dago lehengo aldi bat. Bai. Baina egia da, hor gu hastia ginean galdu bintzen bigotien asuntua, eta bain buelta binda. Bain da tipo especial, sientes como diferente. Bai, ni bizta guztian eraman dut, bizarra eta bigotia, eta orduan ohituta, no? Baina, jende asko leheno ez du nahi inoiz eraman, eta de repente, tak, bigotazo, edo, tak, pixkat, perfila eta ondo bizarra, eta, bueno. Ira onde Abdel, hazme barba también. Bai, hazme la barba, igual, 3 euro gatik, tak, suplemento. Eta, igual, oain ere ikusten dira, gaztiak, kaniak, mitiko los txungillos, porruak eta erretzuztenak, igual bekainak kritikan ebakita, hola... Bai. Hori nik ez segula ulertu. Gauza... Gaizki gehatzea. Asuntua horrekin hasi zen. De repente, bekaina, hola, bekaina erritikan. Txiki bat. Zitako indiko hori. Me pelea, una cicatriz. Sí, ez diatu lertzen. Hola, jute eiz, pelukira eta... Hazme una raya en la ceja. Y no dikateaiz. O sea, sí, oxitan abin. Descuido mato, bate gora descuido ingo zin, da, me queda puta madre, nahi te india, eta toma por culo. Bai, moa, garria pilloa gazte ikuste, hala, tipo, destos malotes porrilloak erretzituztenak, eta igual, pultzerak eta koiarrak eta eramatituztenak tipo malote. Futbolistak eta jartzi modan. Bai. Futbolista, hori, moda. Gaur egun zenbat, ume ezauten du, juten dianak pelukeira futbolistan arrazkiakin, da, lagaia hau bezala. Bai, hori askotan, baina por si acaso ez di esaten. Lagaia zu Ronaldo el gordo bezala. Hor flekilloa garrik. Xabuzar horietako bat, betxoi haundi bat aurria eta beste atzeko dana rapauta. Bai, baina futbolisten ondorioz, orain, gaur egun, jendiak zenbat ordu sartitu iari formak ematen. Lehen esan hainbeste txoakei. Nik olakua bat bakarra indiat. Gaztetan, txiki-txikia. Gaina irekin junin duan, patrina. Nire haitxak beti izatezian bazkainan,
Jonzuk, ia, jaro esan, de vieja escuela. Mutilak, ia motxa. Neskak, nahi bezala, baina mutila, beti motxa eta garbi. Jonzuk, aldos. Ni puta idea zer dan aldos. Patri, aldos. Seguro? Bai. Toma, atea zimakan, atea zimakinilla, atea nituan, pelukeitik, eta, butanerua bezala jei. Bombona bezala. Impresionante. Burua borobila. Eta egotea, igual, alde bat rapauta, igual, azpikua rapauta, eta goian luze. Kistonak itizkia. Kistonak, eta batzuk retokau. flekio agora, tipo tupe, beste batzu flekio alde batea, gero mateute zera, o laka, o ez dakite, pioa denbora, hor espioan aurrian. Bigotia bezala bueltauko alda, gure epokako, corte de pelo tradicional o histórico. Zein. Cacerola. Bo, hori ez da galduko. Jartzen zi, cacerola buruan. Cortame las puntas y fuera. A tomar por culo. Talo dago, korte baserri guk. Baserri? Kuadrian korte baserri. Baina, baserria maz, baserri. Osa, itziartarrak, azpeitiarrak, razineruak, oie kene mateute. Baserri, tipo, klasiko. Beian pixka moztuta eta goian normal. Klasiko. Bai, de toda la baserria vida. más kasero, bezala. Bai, pelukeria baserri. Jute izta, hazme baserri. Rat. Bai, eta gero dagoz igual, ba hori, kanosuak, en plan, gaztia, baina kanosuak, eta hace madurito, atraktibo, bezala. Ba, joie gazotan, bizar pixaratzeie, hola, bizarrare kolorezko edatzere, kana pixatekin, y se hace diferente. Bai. A la gente le gusta lo diferente. Bai. Horregatik modak. Hori izatea, bizarra tipo tutti frutti, derbente ikustezu bizarreko hile batzuk beltzak, beste batzuk txuriak, beste batzuk naranjak. Pelirrojo, oide. Hor misterioa, no? Porque seba, igual, tipo bat, dana kriston hile beltzuna, eta derbente bizarrian hiru lau kolore. Igual, marroia, beltza, kano, Hori ikuste eta pentsatze, ostia, bekua nola ukikoi, arkoiris? igual horia, rubio, tipo tutti frutti, hori, beti, ez dakit, beti editu eta arreta horrek. Eta egoten dira bai, hile mota ezberdinak, igual, hile fina, Ostia, baina, tipo pelo fino, hileetako baino leno, modan asuntuan, leno, ez txo moda, baina bain dana depilauta, leno... metrosexual, hori de Bai. moda badek. eta gaina, gorpuz dana depilatzea, Bai. oso zona izatea, ez dakit. Leno esan dek, anos 80, pelo en pecho. Hola, camisa en pared. Hoy Bai. también, eso también. Asko gustatzen hori, Hori bai asemanitakoa, ni gauzait buruan betiak. Hola, camisa abierta, eta yo tzardan. Bai. Eta leno zan, pixka, leno, bueno, mentalidad diferentia banda, afeminau, ez da gize, tu te depilas, Oin horren dana depilatzea, nire bai, dana. Ixa mundu guzti. Hoi moda izan, poliki batzu bazaek igual, gorputzien hilegi josekagena burua baino, Bai, bueno, hor moda, beste moda batzuk, bekaldia depilau, ez depilau, bai. oire, Hor, playa beti ikustia, beti dago el osito de peluche, dana hilez beteta, eta hor bestiak... los que se dan crema y los que dan sombra, hori da, ditu, batzuk... Gero txuri-txuri, hor guzkizpiak ez dia sekula sartu. Hor kurizio, ze hongoek horrazpilan, hor blanko nuklear hori Ez da ikusten inoiz, ez da ikusten. Eta bai, gian asuntuan oin sartu izera, bai, hor, eske hor kuston tema sekau, Bai, eta gero igual egoten ja, pelo jabali, gorra hori ez da erortzen. Oie, buruz hori ez dia geroko sekula. Ez, los que van orgullosos, Hierro rizo duna, bai hori, normalian eutzi iten du ondo. Bai. Txea, playan uretatik atea, eta dutxeta aiatzako ja sikauta. Bai, ematen du ez tala guzti, ia. Ez. Tipo brasileño. Brasileño, hor bekaldekua bezala, igual, baina buruan. Hala izatek. Bai, eta bueno. Rizo, beste batzuk hile pilloa dekena, hor eskua sartu eta engantxo eta gatzeiz. Bai, eta bueno, daoz, hile asko dakabena, eta hile gutxi dakabena. Tipo, gu, esatezula, ostia, buruzoiak mota askotakoa dauz. Bai, a ver. Explica. Hemen, gauza, serio, jarrituk. Bueno. Ikustek, hola, kalian. Baina gaztetan. Aurrengoan etapak. Gorra izatea gaztetan. Gu esperientzia gaurtan, asko fijatzen geha, eta hor gaztetan ikuste, ume bat, rizo duna, pixka de estropajo, tú vas tranquilo, vas bien. A no ser que aparezcan unas pocas entradas, no te preocupes. Gu ikuste beste bat, hola, kriston hiletzarra egin da, nahiko ondo, entradak eta garbi, ondo, beteta, eta gero beste ume bat, gizakoa, hile fina ikustea, fina, hola, Mal asunto.
Volumeni gabe. Bai, hori Burura da, peauta. Hola, folia jokaten... Bustita, da honean, Bai. medio kalbo. Hola, folian korrika da bilenean hola pixkat... Osea, Izer diuta. peauitek eta hor dia ikustek, azala ikustea, eta zate, así, izbenzona juten gaztetan, porque... Jaidakak. Gero biak izateitu, poliki, txiklia estiratzen jutek. Estirauta. Ta ez dio onartu nahi, ia, juningoekela. Junta ez tekela bueltauko. Bai. Ta oie, bueno, euritazio genian ikizan bezala, korrika pixketie, aiziazio genian, txanuak inatea, truko asko doz, baina nik esatizu esperientziaz, azkenian, hemen aurreko maila baino lizuak gaukaiz. Bai, baina gero izatea, igual, aitona xarrak eta boina eto la vida. Eta guk adibidez, zuk ikustezunean tipo bat, bizerakin kalian, nik esatet, 3 opciones, porque nik ere eramatet, eta badakit, ze daun. 3 opzio dauz. Bat, da txurferra, hauetako tipo zarautze style, jazten dianak hauek, tipo Vans, igual Alcandora, el flequito pa un lado, no sé qué, tipo guaion. Ta kabroi dana, kriston iepi joan, baina eramote bizera tipo estilo bezala. Bai. Osa, ez da... Komplemento. Bai. Komplemento de moda. Bezala, bai. Gero beten dira beste batzuk, tipo gaztetxeko lokilloako juliganak edo, eramote da igual normalian bizera beltza. Eta gero beste batzuk, igual, hile gutxiak abena, no? Eta esatezu, igual, ni nire kasuan, igual, komodo ikusten burua bizera batekin, baina orduan, bueno, eramateet, eta ez nahi ez da eramaten, baina, bueno, normalia eramateet. Bai, hor, ikuste, egun baten, bizera, ondo gatzaik, bai, ostia. Bai. Urrengo egunia ikuste beste, ostia, berrez bizera, ondo. Bihar gauko ditu gafaltzeko, bale. Ostia, gaur bizerakin, gabadek, ahaztu intzaik kentzia, ez, guztuan itxok. Eguz gitarako zan. Guztuan itxok, bale. Urrena beste bizera berria. Coño, oide berria, Vale. Diferentia, Eta bueno, gero, hor buruz egin barruan, edo gutxiak aenan barruan, dauz batzuk, igual, sarrera askabenak, igual gaztakin, sarrera, baina aguanta urte asko sarrerekin. Toma por culo. Eta ie luzia. Lauie, baina luzia. Bueno. Aguanta ben biak. Gero, tipo... 60 plaza, tipo cenicero. Atzekaldi. Hor koronian, erosta ezu ia. Baina igual jendeak aurrian ia asko, eta hor koronian izar. Tipo ovni, hola, borobila. Bai, tipo, bai. Monje. Gero dauz beste batzuk, igual koronian ia asko, baina igual flekilloa zaina buru erdian. Oi, kisto puta. Hori da tipo cabeza buke, no? Da tipo, frente guztia, oza, frente jaztu zazu buru erdian, baina gero hortikan atzea, ia, kasu. Hor, emate izia, buru erdira de machetazo eman dira, eta zetide, hasta aquí, ya. Cuando repartieron el pelo, no les daba para más. Y a este le vamos a dejar a medias. Hortxe, buru erdiraino. Eta horren esan dezuna, dakarenak hile fina, tipo pelo pobre. Oie, oientzako kaleatea eta euria itea kriston puta, porque bitan terorite guarontzea, ordu erdi hor izpilu aurrian malabariak iten emateko kriston melena dakazula, eta de repente lautan terori dira, eta te han jodido todo. Ya, se ve el cuero caído por todos lados, eta igual aiziak, pixkate... Aiziak emateu pixkat alde batik hau bestetik da ite dizu, tipo, twister, jota jendia gana kortinilla, alde batetik bestea kortinilla, lau gaizki jarrita. Geo, el telón, hor botatzeie, y cuando sopla el viento, se abre el viento. telón y se ve toda la sorpresa. Toma. Y horrek twister gaitu, tipo, zut. Eta bueno, gero, egotea batzuk ere bai, tipo, calvo con rastas, o igual, gaztetan eukidu kriston pelazua, eta igual rastak ere emate ditu. Bai. O tipo masillo style. Koletakin. Bai, coletilla, digo. Bostille, baina tak, atzeruntzak koleta, kriston hileruziak. O bueno, tipo Krusty ere. Hostia. Tipo Fefe bezala, hola, aldi daruntz, oza, buru guztian izer, eta gero Fefe nana edarra, Bailantia, bizitza guztiko, tipo Krusty da. Oain esan degena, bizitza guztia, hola esautu ju, Bai, eta hor, bere ez du, eta hor, soluzioa gazu. Gaur egun, bakizu, modan dago, eta Turkia, altzea egun Turkiara, o hemengo klinika baten, kentzizu atzeko partetik eta buru gainen jarri, tipo izango esan ekasaritzako zoru bat ezela. Turkia eta hemen esan degenean, a ver, imagina bai, italiano bai zela. Eta orduan zateu, ostia, nik jamoian ediat.
Eta jamoian bila noa juteaiz. Italian dakak, guantxalia hori, beste jamoi antzeko hori, baina jamoi ona Espainian zio. Bai. Orduan, higia jartzeko el origen, ¿dónde está? En Turquía. Junai Turquía, jaitza pare bat keba. Bai, baina... Jarriza burua turbante zar hori. Tara burua gorri ekarri, eta bizitzako esperientzia hori bizi izazue, mesedez, buruzoi maiteak. Bestela, ez bakazu, ez zemali dute, 2.000, 3.000, 4.000 euros. Ez da ingarestia, ez dakit. Ez dakit, ez dut behitu. Baina, ez bakazu hainbeste diru, bestela altzakun debako txinora eta 2 eurotan peluka bat. Tipo pelukin. Hostia, lehenguan bialdu ziazun Instagrametik hori. O sea, sorpresa. Bai, claro, de repente junda, hostia, tengo una cita, me voy a poner el peluquín. O sea, horrekin agertu, igual, aize pixka eta de repente buru erdia, ia eta bestia, pelukina moituta. Egin bakera, ozak, gastatzen ditu, eduta horretan bat 200 euro peluka hori eta peluka hori ona izatetu, jartzek pelukeian, porque hola izatek, tipo con pegamento bezala. Hori ya, tipo peluka seria. Peluka seria, hori peau eta geho mostu itei edia. Bai, ala. Eta mate, la hostia. Imagina, tengo una cita, buah, toma por culo, a casa por la ventana. Hora, atatzitu preservatibo horiek, kaduzidadeko horiek, leguan itzeitakoak, eta toma por culo. Juteaiz, peluka hori jartzek, eta tengo una cita, eta hostia. Neskia etortzek jasotzea, eta deskapotablia. A toma por culo. Ni maleten bajo hora. Yo prefiero ir en autobús. Ya te digo. Igual hor, en pleno éxtasis, hietik antiratzi zuta gana arranca. De repente, hostia. No tires. Sorpresa. Jarri. Con la luz apagada. Hori gorra izatea, tío. Bai, higian asuntuan lepozek hor. Turkiako hori nik ezatizia batzuk hor behira da bizena, baina hor, hola, artek generalian, plazan jartzea izta esatek. Zu Turkia jongo zinen. Zuri sortzia etegatzen izkizu horrekin. Gu gorite jo, Bai, gu. Ez que, gu, nola... Nartuta. Gure asalian bizi izan deun, esategu, nahi gazte toka usait, behitu horreri bai. Ni akordatzen eiz, oeta piko esameni, baina oeta gutxi, ja goizu hazin nintzani, ni ia finakuen aiz, da, de repente, jaikitzea aiz, eta zatu, otia, zein ibiliek nire almohada. Txakurra, igual. Katuik etzegat? Txakurrik ez? Ostia, amentzio gini iepila hau, nundik atea, tetxoa behitu eta, ostia, nundik eroi dekau. Eta bai, zeure burzik erori da, baina ez da, gaba txarra pasaiat, eta ez tekizabe. Estresa izango da. Estresa. Abasiko da, berez. Eta juteiz dutxa, eta ez da, dutxa beroa dartuko ya, torat. Jaboia eman buruan, de repente eskura behitu eta, hostia, hau zer deki, cementerio. Toma por culo. Txakurra sartu de dutxan, eta guaine ilez beteziak. Urreko jabia berriz, eta azte haiz da, hostia. 2 urte pasaituk, 3 ure baita orduan pentsatek. Mika bindio, oain dala 3 urte, ioie jaso baritu. Borde izango banitu hau eana eta rotitekin ozelokin pegau. Oi, txinoa eman dal. Osea, peluka agarra eukiko nik nere higiaki, la hostia. Hori izatea, Ni orduan hasi. Gaina, egunetik egunera, espioan baitezea eta esatezu, berdin hau. Igual ikuste dituzu, ia eta atzukatzelako arraskia eta esatezu, jode, pilua galdu dut. Horrepente entradak, terreret, sentimetro dato bi, atzera hau dia, gehiago. Hor dago, punto de inflexión. Nutiak, a ver, hor erabaki potolo bat hartu erzue. Alde bat etizio. Lehen esan deun teoloia bota, pixkate luze, estiramos el chicle, sigue, hasta que no demás y te tengas que rapar. Hasta que reventemos el cacharrímetro, o bestela esan, a toma por culo. Ekarri esa maquinilla, y fuera. Ni potrokin. Eta gero bestela, bixera alda dezu jarri. Tipo rapau eta bixera. Ezin da nahi da, ia luzia eta bixera. Porque... Hor konfundi bite. Ze klase. De repente igual, hemendikan ia eta zatu, honek izton flekilloa. Eta gero kendu bixera eta hor zulu hasio. Bai. Mira dezu rapau, baina izatea, udan aldezu burua eta bixera ondo etortzea playan. Ostia, nahi askotan pasate. Bat, mira, se está dando crema en la cabeza. Bestela erre. I potroa depilatzeituk ez, bajarritzak euskitar ikusiko enoak eako ezki. Gorri. Krema eman be. Banei burua igual. Gero dutxa sartzea ez, eta hostia, erretzei.
Te has pelado la cabeza. Ta, horre bai, izatea, batzuk eran dute kresta, karo, batzuk eran dute kresta, tipo, baina ez rapaua guztiz, oza, eskinetu gadibidez igual buru guztia rapauta al zero, eta erdian kresta. Moikana. Bai, baina gero zertatzea, karo, hain magazu zenizerua hauzen plaza buruan, de repente agazu kresta, koronilla guztiak, no hay ni un pelo, tipo helipuerto bezala, eta gero kresta atzeko aldian. Hori da doble kresta. Bai, hori jutea izpelukera eta eskatzek. Hazme un paso de zebra. Akatxos. Es que ya, hori akasunean, kresta ez bien, porque gaizki geratzea, no me jodas. Bestera, espraia txinoa gu nahi, itza paso de zebra, espraia erosita pixkat goikaldia, pixkat tintau, porque... O tipo, bigoteko ia muestuta hor pegau, lotitekin. Ba, baina hor jefina zekagena bioteko ia gogorra ituke, hor tetuta. Bai, ja, bueno, bintzat padre el pego, ez dakit ba. Eta bueno, ba, hola ez dakit sosegi bagasun esateko nahi buruz, nik uste ya nahiko duzau gara. Pase de zebra guztabitzek, Es que es man espera, tío. Baina, es que ikuste ya, De repente ikuste dut tipo bat hola, iega eta doble kresta, ez dut, ya ez da osku krestara mateko. Igual que yo no estoy para llevar flequillo, tú no estás tampoco para eso. Ba, gero dauz, hona izatek asumitzia. Beina... Horra izatea, baina, bueno. Beina asumitu ezkio, gero, bestia, ez da kalbo. Txarra ez da, bate txarra. Onartzedek eta listo, ia junitek. Urtia bezalaxe. Ta, toma por culo. Norbea dan bezalako izan da, fuera. Parrein, norbea gauzetaz parrein, eta hola bestiekin parrein. Gero guapo da, ja pintzat, asimilado desunian, o, bueno, bestetan fijatzia. Boa. Kritika. Hori rapau inberko zan, nola dua hori kortinilla horrekin. Gero, nola zuri etzatun importa parreitia, bestietaz todo libre. Dana, alde zurra jauna esan guztia. Bai. Eta esate batek esate, puto calvo, eta vea, chaval, original, te has lucido, nik egunero ikuste ya, izpiluan. Además, te quedan 5 años también. No, asko dauz, gaztiak, hola, puto calvo da. Gaina, calvo, esati zuenean, da puto calvo, da. Gordo bezala esati zuenean, gordo, no sé, beti da puto gordo, la. Indar bello bezala mateko, tipo, rup. Énfasis. Da igual, etortzen zu gazte bat, puto calvo de mierda. Igual zu bost zazpi urte barru berdinengo, o sea, intza barre. no tires la piedra, porque igual te cae en la cabeza a ti. Ahí está. Hor kontu ziliar da, etorkizunakin. Bai. Gaina noa izaten da, el karma pega duro. Hostia, hori latzi izan berde. Bade, puto calvo, eta handikan pare bat urteta. Amigo! ¿Qué decías? No, june, soporretan, Turkia, hostia. Ba, es que Estambulen egoneiz, da Championseko finala estetikusi. Eta errepente ikustezu aeroportuan bueltan, beste 20 tipokin buruan turbante horrekin, da hor burua gorri, Mateu... Parece, es que te han puesto un enjambre en la cabeza, o sea, picotas Picotazuak hori da. Ba, bueno... ez da gizio onarte. Hola, saio eizteko nik esango nik hori. Gaztiak mintzat, onartu zazue, estira utxiklia nahi beste, eta keo, toma por culo, pasa makinilla, nahi baldin mazue, luzela, eta, bueno, hor burua erdizka dakazuna, putada bat. Eta importante, esan dugun bezala, sugerentzia hori lagun bat euki gandun esan zigun ardera izteko eta jendia sugerentzia askanian, baldi gute guri idatzi edo kerkaleko bideoetan, edo nahi duten bezala, gurik kontakta, baimaka ideiaren bat, edo gai bereziren bat, hortaz hitz egiteko edo lo que sea, gu gustora hartuko ditu jendia. Neo bain arte gauza bakarrik izan die, sexuan egin bertatzue, hori ingo de... Ingo de uña, lasa, oza, eske jendia gafana daka. Eta egongo sexua bat, sexua bi. Zemat nahi duzu. Bueno, ikusiko deu, baina con calma. Eta zuek ez mazela, sugerentziak idatzi, komentaioetan, horre tarlean like y komentaz. Hori izate, komentau. Y suscribiros, no kerkale. Bai. Vale, ondo segi eta izan utxa. Okerkale irratia.